Kaixo, lehen Alzheimer kasua 1901 identifikatu zuen Alois Alzheimer psikiatra alemaniarrak. Izana eta izena eman zizkion. 123 urte pasatu dira eta aurrerapenak izan diren arren ez gara nahi bezain urrute iritsi gaitz honen tratamenduan. Gaurko saioan Alzheimerraz dugun ezagutza eguneratzen saiatuko gara. Diagnostiko goiztiarrak zertarako balio duen, tratamendu berriek nola funtzionatzen duten edo zer eragin duten, arrisku faktorek, besteak beste, bizi ohiturek. Egin ditugun ikerketa guztiei esker, badakigu faktore kardiobaskularrak, edo bizimodu sedentarioa, gizentasuna eta mota honetako faktoreek eragin dezaketela modu negatibo batean edo arrisku gehiago ekar dezaketela Alzheimerra garatzerako garaian. Alzheimerraren inguruko azken ordua gaur Teknopolisen. Az gaitezen! Alzheimerraren gaitza dementzia mota bat da, 65 urtetik gorako pertsonen artean ohikoena. Neuroendekapenezko gaixotasun bat da, oroimen galerak eragiteagatik ezaguna, baina pixkanaka eguneroko zereginak egitea ere galarazten duena. Lehen sintomak agertu baino urte edo hamarkada batzuk lehenago hasten dira lehen aldaketak burmuinean. Komunitate zientifikoak ez ditu ondo ezagutzen Alzheimerraren kausa fisiologikoak, baina jakina da, 2 proteina daudela tartean. Alzheimerra duten gaixoetan, tau proteina neuronen barruan metatzen da matazak eratuz, eta beta amiloide proteinak plakak eratzen ditu neuronen artean. Zientzialariek uste dute, proteina, plaka eta mataza horiek nolabait blokeatu egiten dutela neuronen arteko komunikazioa. Ondo funtzionatzeari uzten diote eta azkenean hil egiten dira. Baina proteina horiek ez dira susmagarri bakarrak. Denborarekin, sistema baskularrak ez ditu behar adina odol eta elikagai bidaltzen garunera. Zelula mikroglialek berriz, hondakinak kanporatzeari uzten diote, hantura kronikoa eraginez. Neuronak hiltzen doazen neurrian, burmuina txikiagotu egiten da hipokanpotik hasita. Ikasketarako eta oroimenerako funtsezko eremua da hipokanpoa. Beraz, Alzheimerra duten pertsonek ikasi berri dutena gogoratzeko arazoak dituzte, erabakiak hartzeko zailtasunak eta hizkuntza arazoak. Garuneko kalteak itzulezinak dira eta pixkanaka funtzio guztiei eragiten diete. Zita Alzheimer Fundazioa ikerketa eta terapia aurreratuen zentro bat da. Ainara Estanga Alustiza, neuropsikologoa, Alzheimerren gaixotasuna ikertzen duen taldeko kidea da. Hau da, munduan 40 milioi pertsonari baino gehiagori eragiten dien gaixotasuna. Kaixo, Alzheimer, adinari lotuta dago. Bai, adinari lotuta dago, baina hor argitu behar dugu zahartzeak ez duela nahita nahi ez Alzheimerra ekarri behar. Baina egia da adina Alzheimerra izateko lehen arrisku faktorea dela. Badakigu 65 urtetik ora 10 batek Alzheimerra duela, izan dezakela. Eta prevalentzia hau handituz doa, pixkanaka, 85 urtera arte. Baina badakigu hortik aurrera, hau ez doala gehitzen. Nolabait, adinarekin lotuta dagoen zerbait da, baina nahi eta nahi ez, urteak betetzeak ez du esan nahi Alzheimerra izan behar dugunik. Lehen urratsa diagnostikoa da, ezta? Noiz etortzen da jendea ona ze sintomarekin?
noiz etortzen da pertsona bat, edo noiz joan beharko luke pertsona batek medikura, ez? Kezkatua dagoelako bere memoriakin, despiste txikiak, denok izaten ditugu gure egunerokotasunean. Baina despiste horiek, zailtasuna dudanean nire gertuko memoria horrekin zer egin dut azkeneko astean, azkeneko hilabetean, norekin egon nintzen, nora joan ginen, bazkaltzera, norekin egon ginen aurreko asteburu hartan, mota horretako akatsa gertatzen direnean, akatsa hauek azken denboraldian, azken 6 hilabete, urte betean, ikusten dugunean, modu konstante batean gertatzen ari direla, maiztasun batekin, eta ikusten dugunean gero eta maizago gertatzen direla, edo okerragoa goazela nolabait alarma txiki hori pizten du guregan, ez? Gainera, memoria arazoez gainera, ikusten balin baditugu beste zailtasun batzuk, adibidez, orientatzerako garaian, edo lenguaian, edo lehen errez konponduko lukeen arazo batean, orain zailtasunak balin baditu arrazoitzeko adibidez, horrek pistak emango dizkigu, horiek ez direla zahartze normal batean ikusi ditzakegun akatsak, baizik eta medikura joan behar dugula eta ikusi behar dugula zein izan daiteken horien jatorria. Eta nola baieztatzen da sintoma horiek Alzheimerra direla, teknika erabiltzen duzu? Bai. Lehenik eta behin prozesu diagnostikoan, beraz oso garrantzitsua da historia kliniko on bat egitea, ebaluazio neurologiko bat, beste edozein gaixotasun deskartetu alizateko, eta baita ere, prueba objektiboak erabiliz, testak erabiliz, ebaluazio neuropsikologiko bat egitea. Horiek lagunduko digute, zehazten memoria akatsoiek badiren edo ez diren eta zein motatakoak diren. Behin hori eginda, susmo bat izan dezakegu, hau Alzheimer gaixotasun bada, badirudi baietz, orduan lehenengo ebaluaketa honek bideratuko ditu hurrengo froga diagnostikoak. Alzheimerra detektatzeko erabiltzen diren probak askotarikoak dira, fidagarriak eta zehatzak, eta diagnostikoa etapa aurre klinikora aurreratzen dute. Odol analisi batean, gaixotasunari lotuta dauden biomarkatzaileak ikus daitezke, eta horrela, antzeko sintomak eragiten dituzten beste arrazoiak baztertu. Biomarkatzaileei antzemateko beste modu bat likido zefalorrakidoaren analisia da. Ziztada lumbarraren bidez egiten da, emaitzak erabakigarriak dira, eta garunean amiloide metaketarik dagoen edo tau proteinan aldaketarik izan den erakusten dute. Bestalde, garuna eskaner batean ikus daiteke baita ere, Alzheimerraren berezko atrofia patroirik dagoen aztertzeko. Edo garunaren irudi molekulara erabil daiteke erradiofarmakoen bidez. Amiloide eta tau metaketarik bada, proteina bakoitzerako erradiofarmakoak proteina horiei lotuta geratzen dira, eta igortzen duten erradiazioa PET batean detektatzen da. Felipe Lezea Altsasuko enpresari bat izan zen.
Bere emazteak Alzheimerra izan zuen eta 1983an fundazio bat sortu zuen dementzia mota guztiak tratatzeko. Bere lantegia zegoen lurretan, klinika bat dago orain, emaztearen izena daramana, Josefina Arregi. Eguneko zentro bat eta ospitaleratze unitate bat ditu, Alzheimerra eta bestelako dementziak dituzten pazienteak artatzeko, etxean tratatzea ezinezkoa denean. Un bebé cuando nace no sabe nada. Haur jaio berri batek ez daki ezer egiten, amaren beharra du bizirauteko. Neurogarapenezko prozesu batean dago. Hilabete batzuen ostean, burua kontrolatzeko gai izango da, gero esertzeko. Urtebeteren bueltan, ibiltzen hasiko da, hitz egiten. Alzheimerren gaixotasunak berriz, neurodegenerazio prozesu bat abiatzen du. Neuronen hiltzearen ondorioz, ikasitako gaitasun horiek denak galtzen joaten dira. Alzheimerra neuroendekapenezko gaixotasun bat da eta funtzioen galera progresiboa eragiten du. Fase arinean, hizkuntzaren alterazioak eta epe laburreko oroimenaren arazoak agertzen dira, baina gaixoek ia gaitasun guztiak mantentzen dituzte eta nahiko bizimodu normala egiten dute. Fase moderatuan, laguntza behar dute eguneroko jardueretarako, hala nola, modu egokian elikatzeko, beren ekonomia kontrolatzeko edo botikak behar bezala hartzeko. Fase larrian azkenik guztiz dependenteak bihurtzen dira, oinarrizko gauzak egiteko, mugitu, jan, dutxatu edo jantzi. Neurodegenerazio prozesu hori atzera ezina da, eta gaur egun Alzheimerrak ez dauka sendabiderik, baina adituen arabera badu tratamendua. Lehenengo gauza diagnosi goiztiarra da. Behin hori daukagunean, baditugu botika batzuk funtzionalitatea luzaroago mantentzeko, naiz eta ez duten neuroendekapena aldatzen. Portaera nahasteak prebenitzen lagundu dezakete, eta hurrengo fase moderatu eta larrietara beranduago iristea. Beraz, demora irabazen dugu bizikalitatearekin. Botika horiek Alzheimerrak eragindako galera funtzionala atzeratzen dute. Elikadura osagarriak ere badaude, desgaitasuna moteltzen dutela zientifikoki frogatu dutenak. Bestetik, Josefina Arregi klinikan tratamendu ez farmakologikoak eskaintzen dituzte, hala nola estimulazio kognitiboko saioak. Fase arin edo moderatuko dementziak dituzten pertsonei zuzenduta daude, eta helburua da, funtzioen galera ahal den neurrian moteltzea, oraindik ondo dauden gaitasunak estimulatuz. Paziente hauetako asko klinikan bertan ebaluatu dira, beraz, bakoitzaren neurrira diseinatu da esku hartzeko plana. Errendimendua egokia den begiratzen dugu. Beti ere, pazientearen adina eta hezkuntza maila kontuan izan da. Horrela ikusiko dugu maila normalean dagoen edo ohikoaren azpitik. Hau da, ea defizitik duen, bai orokorrean, bai arlo bakoitzean. Hizkuntzan, memorian, arretan, horren arabera errendimenduaren profila ezarriko dugu. Neuropsikologoek profil bakoitzari egokitutako jarduerak proposatzen dituzte, pazienteentzat erronka kognitiboak planteatuz, baina frustraziorik eragin gabe. Puzleak, kartak, egokitutako mahai jokoak, kalkulu edo idazketa ariketak, tableta elektronikoak. Estimulazio kognitiboa ez da memoria lantzera mugatzen. Gaitasun kognitibo guztiak lantzen saiatzen gara. Arreta, abiadura, konplexuagoak diren funtzio exekutiboak, hala nola planifikazioa, abstrakzioa, arrazoiketa, hizkuntza, irakurketa eta idazketa, perzepzioa. Behin fase moderatura iritsita, Alzheimerra duten gaixoen 80%, portaera nahasteak izan ohi ditu.
Hablamos de trastorno de conducta cuando en la enfermedad de ingurune edo egoera jakin bat ulertzen ez duenean, Alzheimerra edo beste dementzia bat duen pazienteak interpretazio okerrak egin ditzake eta erabaki okerrak hartu. Negatibista jarri daiteke, zaintzaileekiko fidagaitza azaldu, laportu nahi diotela pentsa dezake, mina eman nahi diotela. Portaera nahaste horiek asaldura eta oldarkortasuna eragin dezakete, eta gaixoen familiei zaila egiten zaie egoera horiek kudeatzea. Kasu akutuetan klinikan ospitaleratzen dituzte denbora epe labur batez, egoera bere onera etorri arte. Ospitaleratze unitatean portaera nahaste larriak dituzten pazienteak artatzen ditugu. Terapia ez farmakologikoen bidez, dementziaren sintoma psikologiko eta konduktual horiek murrizten saiatzen gara, haien autonomia eta ongizatea mantendu dezaten. Helburua da, haien etxe edo egoitzetara itzultzea ahalik eta modurik egonkorrenean. Terapia okupazionaleko programen barruan sartzen dira ariketa fisikoa, funtzioen berreskurapena, komunikazio tailerrak edo musikoterapia. Lore zaintzako saio hau, aizia terapeutikoko programaren barruan dago. Helburua da, pazienteek beren interesak berreskuratzea, haientzat garrantzitsuak diren jarduerak eginez. Pazienteen bizitza historia egiten duzunean, gehien aipatzen duten zaletasunetako bat landareak dira. Loreak, baratza, oso garrantzitsua da haientzat esanguratsuak diren jarduerak egitea. Terapia okupazionalaren ikuspegitik jarduera baten alderdi guztiak aztertzen ditugu. Zer ekarpen egin dezaketen ikusten dugu, eta pertsona horri nola egokitu ikusten dugu. Klinika honetan egiten duten funtsezko beste gauza bat da, familiei gaixoekin tratatzen erakustea, eta haien etxeak egokitzea, fisikoki eta kognitiboki irisgarriak izan daitezen. Baina batzuetan, tratamendu ez farmakologikoak motz geratzen dira, eta botiketara jo behar da. Muchas veces esa intensidad de los delirios. Askotan delirioen intentsitatea hain da handia, neurri ez farmakologikoak ez dira nahikoa sintoma horiek kontrolatzeko, entrenatutako senide bat izan da ere. Orduan, sintomak kontrolatzeko psikofarmakoak erabili behar dira, ahalik eta dosi txikienean eta ahalik eta denbora laburrenean. Ez dakigu noiz egongo diren erabilgarri, neurodegenerazioa geldiarazteko gai izango diren botikak, baina bitartean, gauza asko egin daitezke Alzheimerra duten gaixoen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko. Alzheimerraren aurpegia ezagutu dugu oraintxe egin diezaiogun aurre errealitate gordinari. Alzheimerrak gaitzonek ez du momentuz sendabiderik, ez da? Alzheimer gaixotasunak oraingoz, egia da, oraingoz ez du sendabiderik, baina gauza asko egin ditzazkegu tratatzeko. Gure garunari eragiten dion gaixotasuna da, gaixotasun neurodegeneratibo bada, eta poliki-poliki, modu mailakatu batean, gure memoriari eta beste gaitasun kognitibo batzuei eragiten, prozesu horietan inplikatuta dauden garuneko gune horiei eragiten die. Gu hemen, Alzheimer Fundazioan oso zentratuak gaude Alzheimerraren hasierako fase horiek ezagutzera, diagnostiko goiztiar horretara oso bideratuta gaude. Hor nolabait prebentzio lan hori egiteko eta gaixotasunaren tratamenduan aurrera egiteko. Egin ditugun ikerketa guztiei esker, badakigu esaterako faktore kardiobaskularrak edo bizimodu sedentarioa, ikasketa maila baxua,
gizentasuna eta mota honetako faktoreek eragin dezaketela modu negatibo batean edo arrisku gehiago ekar dezaketela Alzheimerra garatzerako garaian. Hoiek zainduko bagenitu, dementzia guztien 40% prebenitu genezaken. Eta dementzia kasuen barruan Alzheimer gaixotasunari dagozkionak 30%an murriztu daitezkela dirudi, faktore horiek kontrolatuz. Goiz zaindu ikerketaren irudiak dira hauek. Zita Alzheimer Fundazioak Beasainen 2020an egina. Helburua, bizitza osasungarriaren eta narriadura kognitiboaren prebentzioaren arteko erlazioa frogatzea zen. Fundazioak Eskandinaviako Finger ikerketa hartu zuen erreferentetzat. Ikerketa hartan, oroimena eta kognizioa hobetzen saiatu ziren eskuhartze ez farmakologikoekin. Zita Alzheimerrek ikerketa hartako metodoak Euskadiko testu inguru soziokulturalera egokitu zituen, eta azterketa pilotu hau jarri zuen abian. Parte hartzaileek arrisku kardiobaskularreko faktoreak zaindu zituzten, ariketa fisikoa egin zuten, dieta zaindu eta estimulazio kognitiboa landu. Esperientzia horrek berretsi egin zuen ustezena, bizimodu osasungarri batek gainbera kognitiboa moteltzen duela. Ikusi genuen, bai arrisku faktore kardiobaskularraren zaintzak eta bizimodu ohituren aldaketak, bai elikaduran, bai estimulazio kognitiboan, bai ariketa fisikoan, onuragarria dela narriadura kognitibo hori prebenitzeko. Urtebete programa horretan, urtebetean zehar parte hartu zuten pertsonek, narriadura kognitiboa prebenitu zuten, konparatuz gero interbentzio hau egin ez duten pertsonekin. Lehen azterketa horren ondoren, Zita Go On proiektua etorri zen. Proiektu horretan, arrisku faktoreren bat duten 60 eta 85 urte bitarteko 1000 pertsonak baino gehiagok parte hartzen dute, osasunez ongi daudenak. Aurreko ikerketari datuak gehitu nahi zaizkio, eta arrisku faktoreak kontrolatzeak eta bizimodu osasungarria bultzatzeak garunaren osasuna hobetu eta narriadura kognitiboa eta dementzia prebenitzea ekar dezakeela egiaztatu nahi da. Alzheimer gaixotasuna eta bai dementzia ere multifaktoriala da. Osea, ikusten ari garena da gauza pila bat ekartzen dutela partze eta bai prebentziorako ere gauza asko hartu behar diala kontutan. Esaten dugun bezala, bai elikaduratikan, estimulazio kognitiboatikan, estimulazio sozioemozionala ere hartu behar da kontutan. Hortan, behar da hor esaten duguna mix bat edo bai gauza asko hartu behar dira kontutan horrelako gaixotasun bati aurre iterako orduan. Lehen emaitzek adierazgarriak dirudite. Badago evidentzia zientifiko bat, esaten diguna non 3 kasuetatikan bat prebenitu daitekela bizimodua aldatzen baldin badegu. Bestalde, Zita Alzheimerrek saiakuntza klinikoak ere egiten ditu voluntarioekin, itxu bikoitzekoak eta plazeboarekin kontrolatuak, botiken eraginkortasuna neurtzeko. Jatorriari buruz hitz egin dezagun, ezta? Askotan aipatzen da jatorri genetikoa, bapatekoa, hipotesiak 1000, ezta? Bai, Alzheimerraren jatorriaren bila edo hortan ikertzean, hipotesi desberdinak maneiatu izan dira, ez? Gaur egun badakigu kausa genetikoa edo jatorri genetikoa duten Alzheimer kasu guztien artean, horiek 1% soilik direla, bai, bakarrik. Alzheimer gaixotasunaren kasuetan, 1% bakarrik du jatorri genetikoa. 1% horretan Downen sindromea duten pertsonak daude. 21 kromosomaren kopia bat gehiago dute, eta ondorioz, kromosoma horretan kokatzen den amiloidearen aurrekariaren genearen kopia bat gehiago. Horrek eragingo die denborarekin ezinbestean gaixotasuna garatzea.
Gaur egun ezin da saiestu, baina botikek sintomak arintzen dituzte. Posible da ere euren bizikalitatea hobetzea. Karmelek horretan lagundu nahi du, eta Zita Alzheimer Fundaziora etorri da eskaintzen ari diren osasun integralaren planean parte hartzeko. 18 urte edo gehiago dituzten Downen sindromea duten guztiak etorri litezke guregana, eta azterketa bat egiten dugu. Azterketa hori oinarritzen da bere osasun egoera, bere egoera soziofamiliarraren inguruan eta baita bere egoera laboralaren inguruan azterketa bat egiten dugu. Era berean azterketa neuropsikologiko bat egiten da ikusteko beraien errendimendu kognitiboa nola den. Cuando yo te diga ya, tienes que buscar todas las casas. Fundazioa beste ospitale batzuekin elkarlanean arituko da beste arazo bati ere soluzioa emateko. Izan ere, Downen sindromea dutenen erdiek, Alzheimerra dutenean epilepsia garatzeko arriskua dute. Eta hortaz gain, gero dauzkagu ikerketa proiektuak. Ikerketa proiektuak dira alde batetik Alzheimerra hobeto ezagutu ahal izateko, diagnosi goiztiarragoa egin ahal izateko eta egokiago eta zenbat eta tresna egokiagoekin, gero osasun arazoak loturik egon litezkeenak eta dakizkiguna beraien kasuan gehiago loturik daudela, hobeto ezagutzeko. Esate baterako epilepsia eta loaren arazoak. Downen sindromea duten pertsonen beste handicap bat da, ez zaizkiela ematen normalean beste pertsonei ematen zaizkien botikak. Ez dituztelako sartzen entsegu klinikoetan, naiz eta haien ezaugarriengatik bereziki onuragarria izan daitekeen. Gu pentsatzen dugu beraiengan itxaropen handiagoa dagoela, ze beraien Alzheimer kasua da amiloide produkzioa handitua dagoelako. Hortaz, printzipioz orain estatu batuetan onartu dagoen lecanemab eta onartuko izanen den ziurrenik donanemab, printzipioz teoriak esango luke, beraiengan erabilgarriago izan beharko luketela. Pentsatzen dut mundu osoan egongo dela jende mordo bat Alzheimerraren betiko, sendabidea aurkitu nahian, ez da? Zenbat entsegu kliniko egiten ari dira munduan? Pilo bat, entsegu kliniko ugari daude. Diana terapeutiko desberdinak frogatzen. Azken urte hauetan aurrerapen handiak egin dira, eta azken 2 urte hauetan atera dira antigorputz monoklonalak deitzen diegunak, amiloidearen aurka doazenak eta badirudienak nolabaiteko efikazia erakusten ari direla. Frogatu da, entsegu klinikoetan, antigorputz hauek gai direla, garunean pilatuta zegoen amiloide hori garbitu dezaketela, eta egin diren entsegu kliniko hauetan, 18 hilabeteko epean, lortzen dute 6-7 hilabeteko onura bat, edo nolabait sintoma horiek geldiaraztea, momentu hori. Beraz, poliki-poliki aurrera goazela. Poliki-poliki aurrera goaz. Lehen, aldatu daitezken arrisku faktorez hitz egin dugu. Horrek esan nahiko luke prebenitu daitekela. Bai, lehen aipatu dugun bezala, badakigu Alzheimer kasuen 130% dena ez, baina zati bat bai, prebenitu genezakela. 130%, desente da hori, eta beti izango da onuragarria gure garuna ahalik eta egoera onenean iristea ere, orduan gure bizitza estiloak zainduz, kirola eginez, intelektualki estimulatuta, aktibo egonez, elikadura zainduz, faktore kardiobaskularrak zainduz, hau dana eginez, baita ere gure emozioak zainduz, hau bere ikusi da oso garrantzitsua dela, estresa kontrolatzea, hau dana, lortu genezake, Alzheimer kasu guzti horietatik batzuk behintzat prebenitzea edo nolabait atzeratzea. Mezu horrekin gelituko gara. Eskerrik asko. Bai, oso ondo.
Datorren astean gaia erabat desberdina izango da. Badakizu zer diren etxe pasiboak? Oso isolamendu handiko eraikinak dira eta beroa berreskuratzen duten airea berritzeko sistemak dituzte. Kontuan izan da, Europan eraikinetan kontsumitzen dela energiaren 140%, ia 10 aldiz gutxiago gastatzen duen etxe bat, ideia ona da, ezta? Datorren asterarte, agur!